itzei baten kasuen, ostuek azten die banaka. Banaka sartzen diez, bere adarrien, esan daigun. Eta pinu baten kasuan, gero ikusten baldin badugu, hori da. Azten taldeka. Badira, horrelako osto batekin, egun bero baten transpirazio handiegia ematen da, eta zuaitzaile egingo litzateke. Orduan, ostoak txikiagoa dira. Artea dazke txikia. Hori da. Gero zer gertatzen da, hor daukagu adibidez aritza, ez? Aritzak ere dauka osto bat oso handia lobuluekin. Zer gertatzen da ametsarekin. Ametsa da berdina, baina eremu lehorrekoa. Orduan ametsak zer dauka? Lobuluak asko sarkorragoak, horrek azalera murriztu egiten dau, eta azpi guztia hileekin betetan. Hile horiek zer egiten daue? Sortzen dute, eusten diote aire geruza bati, aire geruza horrek ezetasun bat mantentzen du, eta orduan, beraundiko garaietan, insolazioa ez da zuzenean ostoaren kontra ematen, eta horrek babes hori sortzen du. Izaten baldin bada, arteak adibidez, gure arteek azpian hilia dute. Baldin bagoaz, eremu mediterraneo batara, dut azpian eta gainean. Beraz horrek ematen digu apurra pista bat. Aritzen inguruan hitz egiten dugunean, hemengo aritz bat eta aramaioko aritz bat, nizlabiak espezie berdina izan, desberdina dira. Morfologikoki ere desberdina dira. Egokitzapen bat ematen dutelako, eta haien artean nahastu egiten dira gainera. Orduan, Euskal Herria geografikoki aldatuz bazen enean, aritzaren ostoa aldatu egiten. Baina, galdera bat, hemengoa, eta aramaioko izan daiteke espezie berdera. Espezie berdina. Zerkus romo da, ez? Askotan, oso gari konkretu bat hartu, ze genetikaz dauzka abat txikiak. Eta hori hartzen da. Haien artean nahazten dira, eta aukeraketa genetiko bat ematen da. Azte duzu zuaitz egokienak zentzu horretan, genetiko hori, edo genoma hori, apurate separatzeko, eta lortzen duzu zuaitz bat, edo kohorte bat, duena ezaugarri oso konkretu bat. Horrek sortzen du homogenotasun bat, pinuaren kasuan gertatu dena, edo pinuaren kasuan gertatu dena. Sortzen ditugula, zuaitz batzu genetikoki oso berditxua dire. Horrek zer dakar, gaixotasun bat baldin bat, eta espaldin badi eragiten bat, ez dio bat eragiten, baina bat eragiten baldin badio guzti eragiten. Horregatik egiten dugu inzidentzia hori bertako espezien aldeko. Eta hau zentzuz egin barren zerbait da, bestela eraman gaitzake batzutan apur bat argumentazio diskurtso arraro batzuetara. Irudimena eman dezake baso behago baten sartu garela, baina hasieratik ikusi dugu baso nahiko ahuldu bat, aritza amerikarrazko gaixorik zeuden, oinarrian ikusten zen bakteria bat zutela, eta zuaitzaren egoera oroar ez da oso ona. Helburua edozein izan da ere, egingo genituzke esku hartze txikiak, bakanketa batzuk, baso honen egoera hobetzeko. Beheko zatian, aritza amerikarra eta akasia zeuden batez be, espezie biak inbaditzaileak, eta horrek dakar berekin batera erresilientzia gaitasun txikiagoa izatea aldaketen aurrean, eta ikusi dugu nola kaltetu diren, akasia asko gaixorik zeuden, eta pinu amerikarrak ere bai, urkiak ez, pagoak ez. Aritz amerikarrak bai. Zer egingo genuke? Dagoena aprobetxatuz, baso honi forma aldatzen joan. Adibidez, Douglas izai horrek izan dezake aprobetxamentu bat nahiko aproposa. Kenduko dugu, ez dugu kenduko orain, eta esan Douglas izai guztiak kenduko ditugu eta kanpoko espezie guztiak kenduko ditugu. Betxek eta pixkanakako transformazio bat egingo dugu. Torriko ginateke 5-10 urtean behin eta kenduko genituzke zuaitz batzuk. Nola kenduko genituzke zuaitzak? Aukeratuko genituzke etorkizunekoak izango direnak, zer izan daitezke etorkizunekoa, badibidez aritz hori. Zergatik, biodibertsitate aldetik baduelako bere balioa. Bertako aritz bat da, nahiko osasuntsu dago eta utzi halko genuke. Utzi halko genuke beste pago hori. Barka, nahiko osasuntsu nahiz eta untza euki? Edo gaizkien? Bai, untzak ez du eragiten. Untzak ez du eragiten, bale. Bai, zergatik osasuntsu, ez duelako goian adarritik, zuaitzaren adaburua nahiko homogenoa da, ondo eratuta dago, eta ez dauka hor urkia bat duen arren, hemen asko luzatu halko nintzateke, baina urkila bat da, hau adibidez, borra bitan banatzen deanean, urkila batzuk oso zaurgarriak dira eta oso apurterrazak, eta beste batzuk ez dira baina apurterrazak. Orduan, etorkizuneko zuaitz gisa ez dugu usten urkila apurterraz bat duena, zergatik lekua ematen diogun momentuan, haize gehiago sartuko da,
apurtzeko gaitasuna du, eta behin apurtzen dela, adibidez urkia apurtzen baldin bada, urkia hilko da oso denbora gutxian. Beraz, basoaren egonkortasunari begira, utzi behar ditugun zuhaitzak izango dira, gaitasuna dutenak hor egoten. Zimur piloa gata bestean, ta. Dator liso, eta hemen zimurrak. Bai, ikusi. Berriro dator liso, eta berriro zimurrak. Vale. Zimurren arteko tartea da urte baten hasi dena. Hau da aurten hasi dena. Hau da iaz hasi zena. Hau duela 2 urte. Orduan, jakin dezakegu, honekin gauza asko jakin ditezke, interpretazio izan behar da baino zabalago. Horregatik esaten dut, oso arriskutsua da, pertsonatek hau ikasten duenean, eta esaten du, urte honetan lehorte bat egon zen. Bueno, igual lehorte bat egon zen, baina igual beste gauza batzuk gertatu ziren. Orduan, adierazten digu askotan urtean olakoa izan den, baina ez hori bakarrik, igual hemengo zuhaitz bat kendu baldin badiogu, eta argi gehiago sartu baldin bada, gehiago hasi da ere, bai. Joaten baldin bagara 1, 2, 3, 4, geroz eta zailagoa da ikusten, pago gazteetan da erraza. Kontatzen baldin baditugu, zenbat urte dituen, hain lodietan ja ezin da. Zenbat urte dituen, adarra hasten den lekuraino, demagun, 55. Gehitu behar diogu, adarretik lurrerako tartearen adina. Hau pago gazteetan erraz ikusten da. Nola dakigu noiz iritsi zen altuera horretara? Pues kasu honetan ez dakigu. Baina, bueno, honek balio digu, azkarrillo bezala, batzuetan balio digulako adina zehazteko. Adina zehazteko aukerarik onena da mostea eta eraztuna egitea. Hor goian dago beste bertizioa. Han goian beste bat. Hau da, pisuka ditu agarra botata alde guztietara. Agar gozoak. Oinarria zutik dutenak, baina 2 metrora, 3 metrora peskatuta daudenak. Eta hemen galdetzen baldin badut, zuegurra beharko bagenu, zer hartuko genuen zuegur bezala, pertsona asko izango zuten jauzi dena. Eta hori da hartu beharrezten bakarra. Bezana? Aiztuta dago lako. Aipatzen da, oso zenbaki horretara dira, baso osasuntxu batek behar duela gutxienez, gutxi gora bera, egurraren erena pila goten. Hau da, zergatik, biodibertsitatearen osasunerako hor sortzen direlako, batetik lehen gaia edo elikagai bat delako lurrarentzat, baina hor sortzen direlako prozesu pilo bat. Hor sortzen direlako elikadurakateko oinarriak indartzen. Orduan, onatorriko bagina eta zure egurra beharko bagenu, moztu beharko genituzke zutik daudena. Eta hori da, eta kontxerrazioa begira, bestela hartu genituzke